Lehen ondo hasten den. Aktualizazioak jarraitzen ari zidaten eta. A ver. Misión directo inactiva. Comenzando. Bitartean. Bagoaztela. Titerretik. Venga. Comenzando, gogoratu betiko dileia. Betiko eta mar segundutako dileia. Vale, batirudi, doala ondo dana, a ver, nari zidaten eta. A ver. Venga, ondo entzuten naiz, kaixo laguna, began bade hueltan, Kerbal Space Program gehiorekin azkenean, hasieran Guru Forces egin nahi nuen Hachimakia estrenatzeko, Yamato Roaz azteko, baina aspaldi ez nugu dala jolazten, eta orduan, klaro, aktualizazioak hasi dira sartzen, eta gainera guarbinekoek eliminatatzen diote deskarga, eta beraz, zen izan dut. Baina, bueno, ilargila robot bat bidali nahi dut misionetan, nire partida propioan, bale? Orduan, lehenik eta behin... Kaixo! Konpondu dut neukan arazoa, 3.0 USB-ekin. Adaptadore bat, iru puntu utxeko ladroi bat erosi dut, eta listo. Eta Hachimaki erakutsiko dizuet, bale? Oso polita, oso simplea. Ze polita den kotoi esatea. Hor, éxito asegurado da Hachi, de frente, Maki, de cinta de frente, cinta de cabeza. Banzai! Banzai! Oiukatzeko bakarri faltako zait. Bost komarako eta mar, tierra zen izeneko dendo batetan, ez dakiztan ongoa den, baina bueno. Men jarriko dut zuzenean, bale? Zuek ikusiko nozeu jartzen zuzenean. So testura onda, so testura egokia dugu, so bitxia, so gustoko. Eta ez manabil txarto Holanda, bale? Holanda, bale? Komplikatu. Trasen gatik eta abar, nik uste dut Holandela, bale? Uste dut, ez naiz ni maestro, ni la hostia. Baina uste dut Holanda, bale? Orduan, kaskoak enduko ditut eta jantziko dut dida batetan, bale? Ea zelan geratzen zaidan. Ala, banago un poquito más ajaponesado, mientras que el pelo me tira por ahí. En plan, ¡ueh! Vale, joango gora Kerbalera, vale? Kerbal, ai, ze suabea den, zen, ez dakizu zein eroso den Hachimakia jantzita eramaketa. Edo zein komentario zei goza badakizu, mendik edo Twitterretik. Beitu, Hachi frente Maki cinta en Japón, llevarlo muestra la determinación del logro, un fin con convicción total. En fin, start game, joango gara, resume save, joango gara nire partidara. Eta ingo dana barkatu, holan jarri, eta pizkat bera, hortxe, eta ja, hobeto ikusten dut. Ea joko ez duen crasheatzen, porque bakotxutan kargatzen duen bitartean, vale. Ondo, orduan joango gara ona, eta, la marimoreta. Kargatuko dugu Roberrarako daukadan nabea prestatuta. Gasolinera, habitat, llebedia da golpotata espazioan zer, Robert Lunar. Loaz. Vale, mendeko zuen Roberta, espero dut hau dezte zeroikatzea asko, baina bueno. Eta ingo duguna da, hemen ja adaptazio txikitxo bat. Takata,
eta 8 jarriko dizkiogu 6 jarri beharean, bale? Eta pizkat gorago igual. Pizkat oreka hobeto mantenga dezan, holan gravitate puntua pizkat gorago izango dau. Eta hau hortxe, bale? Gutxo gara bera. Eta hau da, azkenean, hemen satitxo hau da ilargiera jarriko dana, eta hau da gero erabiliko duguna. Nire ideia da, ilargean daukadan laborategitik urbi, jaurtitzea roberra, pizkat lagazoekin ikusten dituzu ditzen zait. Legazoekin ikusten baituzu mesei zabeizatu, Badirudi pizkat, ez dakit jokoa beragatik den, edo nire internetagatik pizkat erralo dabilera azken aldi hauetan. Egia esan da, atzoko mazorreteko bideoa igotzeko egun bete behar izan dut, arrazoak direla eta nik uste dut modena eskatzen ari nagoela berrabieraztea larri. Baina, bueno, hau, ikusten duzunez hemen egonez frogak egiten, baita ere, hau dira geostazionalki da jarrita dauden sateliteak ikasute egin daiteke hemen, ilargian eta mimusen momentuz, nik dakidanik. Baina, bueno, ez dago perfecto, baina zozer bada, oie. Ordu, venga. Hau jeitsiko diogu, eta gora. Primera andoa, nabea. Primera andoa. Primeran. A ber, Den ondo doan, nabea ezten joaten hor pikutara, eta gauza guzti horiek. Teorian pisu gehiago dara magu, orduan horregatik jarri dizkiot beste biri koete solido. Baina, bueno, atmosfera abiadura hundian zarkatzearen arazoa guztiok dakizkigu, bale? Horreka hobeto mantentzeko dekugu baita ere egoiek, haizea hobeto bideratzen dute, eta aldi berean guk abiadura gehiago hartzen dugu. Beraz, airekiko resistentzia gutxiago dekogu. Baki pizkatitzu segeratzen dela, baina, bueno, abantaiak dira. Eta abantaiak behar ditugu, bai edo bai. Nahiko ondo doa. Nahiko ondo doa. Horrek guztoko dago, katia ya puaz match bi edo horrelako zehose gutxo gora bera. Soinu apurtu dugu jaspaldi. Ama sortzi, 20.000 metro torenik solido dekogu, Bero bat egon behar du hor barruan, benetan bikaina, Mila, taramago igual matxil edo matxlau horreintxe bertan, Osea, ez pentsa brometan goazela abiadura honekin. Vale, hortun, orain, koete solidak askatu behar ditugu. Eta hemen jarri behar gara. Eta 160.000 metro, ez dago batere txarto. Eta kaina emango diogu. Piskat. Ona, etxan egingo dugu. Epa, piskat. Piskatxo bat ez mutzo. Anima zaitez laguntzo. Espainietan euskara pizka bat ez mutzo. Uda honetan bai. Hau, piskat. Iapai, hortxe. Zabaldu behar dugulako gure angelua. Eta stage view jarriko diogu eta kaina emango diogu. Uda honetan bai. Espainietan euskara pizka bat ez mutxo. Venga, horragoa zela. Gule Robertla ilargira doa. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Suave, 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 murriztu. Pizkatzo bat gehiago, ze ondo doan. Vale, primera.
Eta onartatu gaitezke lasai. Primeran atera da. Primeran. Hada gure estazio espazial basikoa, hemen deko beste bat, zezer kontatu behar dio dela energia izateko. Eta hortik men lurreratuta dekogu laborategitxo bat. Ilargian. Igual zuzenean egingo dugu geletxo. F5 egingo dugu lehenik eta behin. Quick save bat, garrantzitsua mundu honetan. Eta nahiko angilu hona daramagunez ziurazki zuzenean frogatuko dugu bera egitera. Bale. Hau da, ziko gara erretzen orain. Eta ez dugu gorbite egingo, ni horrela nahiko konexioa ondo dekogu. Direkzio ona dekogu jausteko interesatzen zaigun tokian. Edo interesatzen zaigun tokitik hurbil. Beraz, aprobetxatuko dugu dana. Mongo digu pizkat. Motorari kaina. Pizkat arañago eldezan. Hori da, hortz. Pasatzen zarela. Orain hemen kokatuta gaudela. Pizka bat abiadura honditu. Pizka bat abiadura honditu. Periapsisera heldu arte eta orain eta ela horretara apapsisera gehiago afektatuko diogu. Vale, eta orain bai kaina. Kenduko dugu. Afuera. Hau motore hau aktibatu. Gure azkenengo motorea. Epa. Eta zuzenean bera egingo dugu, Bai. Zoan gelu hona dara maguta. Eta lortzen dugun honetik hurbil lurreratzen. Hori alde batetik eta beste alde batetik ez sartzea zulo bat, krater batetan. Usten zunez janeko distantzia deko. Ez que gero hor paseo lunazla egitea bikaina izango da. Piskat gehiago. Piskat gaina emango diogu krater hori hemendik jausteko gutxora. Paseotxo nahiko desentea da, baina bueno. Nahiko toki ona baita ere lurreratzeko, Hori onartu beharra dago. Epa. Bale, oinak bine aterata. Abiadura murriztuko dugu leketa gehien. Altura, 97.000 metro. Zunek kraterretan sartu putada hutsa dalako. Edo eta hemendik behin nahiko toki hona da, izan daiteke. Justo krater honen ostean. Hortik. Gero konturatu hau ez dela, altuera dela Kerbineko itxas marea
kontuan hartuta. Orduan ez dela zero izango, zioerazki. Guri fastidatzeko, betiko lez. Vale, lurratuko gara... Epo. Printzipioz lurratuko garen tokia nahiko ona da. Ez da hor krater bereziki larritzekoak. Teorian. Hortxe. Lekuntza bat pizkat potenteago. Pizkat ja abiadura murrizten joateko. Eta bai, gutxi gora bera, sondaldo honetatik josiko garen ez ja. Ongo naiz... Pizkat abiadura... Altura gutxi gora bera. Normalean 5.000 bat metro inguru egoten da lurzorua. Nahiko lagua da, hori gustoko daukat. Lurreratzeko primeran izango da. Venga. Eta orain, ilargi propioaren errotazioa mugitzen desplazatzen gaituena. Baina beste guztiagatik, gaude praktikoki. Ilargian, zuretzat, eroskia, lapurtuko nuke gauero. Txup. Hortxe. Eno ondo doa. Estoritatea mantenduko dugu hor. Ben, behitu, itzala. Ez badeko oso ezer botatzeko itzala gatik giau, bale? Itzala gero eta handiago, lurretik gero eta horbilago. Argi eta garbi. Tum, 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 tum. Endless Space, joko bikaina. Hemen dago tentsioa oraintxe bertan. Lurreratzeko, ilargian. Ja itzala joan zaigu ez dugu hemen biztan. Zak esan nahi du ja nahiko hurbil gaudera, edo bug bat dala, behitu, aktualizatu egin dugu itzala, hor dabil. Abiadero egokia normalen izaten hori da 2 eta 8, uste edo 2 eta 6 inguru edo. Nahiko hurbil gaude. Abiadura oso bikaina daramagu. Pitinka, pitinka. Pizkatxo bat gehiago. Ale. Ez da oso ondo. Ez dut oso ondo jarri oinak, Ja, bueno. Balio zaigu. Haukendu. Ez dut nahi, ligatu nahi eta. Hau fuera, eta hor dago gure roberra. Vale, roberlari egin dion sistema da RCSak batzuekin hemendik jeisteko. Orain etxan dago eta beldurre ematen nau. Vale, osea, tu. Ole. Vale. RCSak kendu, breakerlak kendu. Bueno, breakerlak jarri hobeto. Momentuz. Pizkat etxan dago, baina iruditzen zei. Vale, eta gure posiziotik ara,
Joan behar, osea, atxera. Ea zeran erantzuten duen gure errobela gure esanetara. Hau da gertatzen ze. Hau da lehenen gertatzen zitzaidan, abe. Pesoa igual goregi dauka. Eta acelerazio pizka bat eman bezain pronto. Este sistema izan daiteke. Horrela. Kontu zibilik gara hori, azeleratzea, baina ez te guztagatik, exito hutsa! Ez dut ondo guazela, ez da? Horrein ikusiko dugu. Ole, ole, ole! Lauer bat ilargian. Posible gara baita ere sartzea. Hori da horrelako antena batek eramatearen arazoa. Ole, hortxe. Eska komplikatua da, baina ondo doa. Vale, bai, joan behar gara emetik eta emetik, guzti emetik, holan, pizkatxo bat. Vale. A ver, kursitzen zait bestela. Ostia, eta frenada senseko 0, Laten control, motor, brakes. Epa ez, ezin dugu zer egin, orduan. Bestera egin diezaiokegu aldaketaren bat loberrari, baita ere. Ez que, a ber, normalen loberrak ez dira hain beste alturakoak. Eta hau pilo bat deserokatzen gaitu. Gara, ez que hau baita ere da, hau aurkitu dan sistema bagarra. Bueno, berez, txarto ez doa. Pizkat kontu hondi zili behar gara, baina txarto berez ez doa. Ole.
Gero frenatzerakoan, pitinka, joan behar gara murrizten abiadura. Bueno, Robert bati jargian. Aceptar. Piskat paratuko gara. Ja nire kontura da beste zuzeneko batetan ere egingo dugu. Ez daukagu inolako prisik. Hau egiteko. Demon Surface. Vale, dena dekogu. Eta pizkata apartatu gara, ondo goaz bide honetan, gertatzen seguna da dekogula kriston distantzia bat egiteko. Vale. Ba, Tracking Station. Polita, Misio bikaina. Eta guazen, momentutxu batetan, Laboratorio lunar. Hemen ezak ezin bat zientzia izango dugun, baina zientzia izan behar dugu. Zazpi bakarrik, bueno, orduan ez ebez. Level up. Vale, ba, zebez. Eta Roberra dago... Lasle con txintxina. Honena da, ia lerro zuzena dala. Baina, bueno. Nahiko urro. Hortik dabil, krater hauetatik inguruan. Eta hauek hemen. Zara, handi daukan distantzia desentea da, Baina, bueno. Bitartean, hau kargatzen energia, kontsumo honditzen dabil. Hau be justu bilizan, Kontsumitzen dabil energia, osea, gainera... Eske, egusi panela hauek neko txarra dela, baina, bueno. Zeo zer baino be. Hori beste fallo bat izango dugu. Baina, bueno. Goian dagoenean gutxi gora bera, eguzkia, edo eguzka gainean daukanean gutxi gora bera, bai emango diola ondo kargatzeko, baina, bueno, bitartean. Explore Mimus, ez dute errandefu bat egin nahi Mimusen momentuz. Zoro zaude Frey by Duna. Eskate bat, hau egin da dekogu. Daños. Surfet Outpost Moonen. Hau interesgarria zen daiteke, baina... Piskat komplikatua ikusten dut. Porque, a ver, o sea... A ver, posible da egitea, baina ikusten duena komplikatu da gero, nabe batekin, justo horren gainean jausteko,
dokeatzeko, errepostatzeko eta hortik alde egiteko hostia. Tela, tela. Baina egin dezakeguna, da satelite bat bidali Aikera. Hori bai ikurritzen zaidala misio polita esan daitekela egiteko. Tatzen da, dirua behar dugula eta momentuz diruz. Hor gaude. Orduan, Aikera joateko. Eske... Aik edo dunan be satelite potentago bat jartzea ez da ideia txarra. Forjado eta logrado zen hau ez bestea. Hau. Vale. Satelite hau, potentena. Denik eta bin bateriak. Eta satelite hau. Eta satelite honekin bat beda zei panelak. Masa 0,0 eta osta pisu gutxego daukte. Hexagono bat dala uste dut. Ole, que elegancia. Vale, jarriko digu hemen, Action Group batetan. Hau nola esan, stage. Hau nola esan konfigura. Ezin zen konfiguratu panel... SAS abort. Vale, channel light. No la esan, tío. Ez dut gogoratzen. Alzheimer... Jau. Gogoratzen zaigu. Jode. Frentxarekin gainera. Eta... Ez, hau jarriko diogu. Ostia. Txekagoa da. Hau polita, claro, bestea da. Ez que beste aukera da. Hau jartzea. Hortze jarri, vale, fora kendu. Hau dauka. Egun damar, honek dauka. Vale, asko zera gehiago. Eta gai orduan jartzen dugu, hau. Eta izan daiteke satelitea. Beitu ze satelite foreita. Vale, orduan. Agustia joango da. Txene. Hau hemen. Eta orain, Agustia. Lelako batetan sartuta. Hau dira super erabilgarriak. Epa, ez pizka txartu egin dut. Good firing. Hortxe. Vale, hau izango da satelitea bera. Vale, haikeko haikero edo duna, eskestek nutxi, dunan bakarri bat dago, eta baten bat gehiago jartzea ez litzateke txarto egongo. Ez baina bil txarto,
A ber, kontuan hartuta dunak behar duen denbora orbita bat egiteko, vale? Kontuan hartu behar dugu duna, pues ez dakit behar dituela lau, edo bostu, imaginatu lau egun behar dituela. Topatu behar duela toki bat dunaren orbita barruan argi eta garbi, ez? Osa, dunaren gravitatea egiten duen efektu horren barruan, nun gure orbita bikoitza dala. Orduan, era horretara lortuko dugu gure satelitea geostazionalki kokatuta egotea. Vale? Horretarako matematika behar dira, eta zenbaki nepizkat altutsuak dira, baina, bueno, printzipio zentratuko gara honetan. Eta tontoa naizela, eta ez naizela konturatuko zatetaz. Hau, gora, egin beharko dudala. Hori, hor. Vale. Orduan, orain. Koetea. Vale, koete hori da horrelako gauzat jartzeko. Amaierako txikitxo bat jarriz, printzipioz, eta gero hau ez, hau. Orduan hemen handi bat eta hau. Uste dut eguzki panelak amaierarako utzeko ditugula. Vale, hortzu da, izango da altera maximo. Direla metu nahi kotxo, Ota 8 metro. Eta orain. Zaleko diozkugu hemendik zehar. Igual baita ere egituko diogu ez la ez batzuk, porque hau mugitziko izango da kriston movida. Ez batzuekin asko zere simpleagoa izango da. Hemen. Orain dator garesti bilakatuko dagoena koeta, porque koeta hau berez ez da garestia trilea ziro, eta zen mila. Kontuan hartuta, aikera joan garela, ze garesti ditzen. Kasu honetan ez dut jarriko solidoak, baizik eta jarriko ditut likoak baitare kontrolatzeko egotzen dugun abiadura. Jarriko diot hau. Edo, eski ez da, Eta malau. Piskat gehiago dauka, piskat gutxiago dauka. Piskat gorago igota. Horra adibide, ez dut nahi pasatu eta ez dut nahi bez motz geratu. Una barra satelitea. Ea zelan doan. Porque zaigu ja denbora askorik geratzen. A ver.
topera. Vale, primeran. Astiro, geldo, lasaitasun osoz. Dekugula gasolina nahiko soberan, nik uste, Pena satelite madarikatu bat orbita batetan jartzeko, tio, osea. Alanda ere, nahiko hogetu ditut nire nabeak. Ni goratzen dut jokonetara jolasten hasi nintzenean, egin behar dituen nabeak ebera eta dunara joateko, ziren akojonanteki bestialak, baina bestialak, bestialak. Eta gainera hemen daramagun satelitea, antena, da, orain txaretan dekun potentena, oberena, eta iaia mantenguko duena konektatuta Duna eta Kerbin. Ez beti, egongo da montuan ziurazkin duz negozkia egongo den erditik eta fastidutuko gaitu, baina ia beti konektatuta mantenduko dute. Vale, oso ondo doa abiadura eta altuera. Eta honekin lautarako gara Kerbineko efektu gandik ziurazki. Eta hori ondo datorkiko. Oso ondo egiten duzulako, mugitu besoak olatuak bezala. Atmosferatik iaia ateratzeko eta besterik ez, Baia. Baina atmosferatik aterata ja, pitinka, ere zagora doa. Bai, hau hemen agortuko dugu. Ez dago txarto, auto dugun abiadura landa ere. Erlatu naiz teklas. Kauen txal. Vale. Venga. Zazpimila litro dituko stage honetan. Stage atal honetan. Monkaina. Eta laskenean berdin dio. Hoi, ezer, bat. Antenei. Eta dana, sistema guztia. Hau eramango digo denbora egitea, Espentsa. Jake guzti hau. Honekin ez gara jarriko Dunako orbitan nide blaz. Txabal. Sneitek hemen hobetzen dabe hau. Asko gainera. Venga. Opa, aldatu naz. Libre anaz, da sentitzen naiz, hain libre, edo zein mundutan. Epa. Munduan zehar bilakada bilen bidaiari zintzoan nazni. Vale, orain hemen modu ascendenten egingo dugu. Zera, altuko dugu, bale, ikusten duzuenez, distantzia txikago delako, distantzia baino, bale? Hori, Dunara joateko.
nabaritzen diren RCS-ak ditugula, txabal. Gainera gaitu dizkiote entzun, Gaitu dizkiote soinuak eta da, pikaina. Hortxe. Etengo dugu guarpeo bat. On arte. Venga. Denbora eramango digula, jokoaren denbora eramango digula, misau egitea. Urtsako, esprut, asko zere gutxiago izatea. Ez dakit dunan edo aiken jarri edo duna eta aiken artea. Gustatuko litxe dake dunak orbita egoki batetan, edo desente batetan jartza. Holan, gero saiatzeko egiten orbita geostazional bat berarekin. Hori peskal komplikatua da. Aiken jartzen be ez da ideia txarra. Eta, seinale, nahiko, ondo. Bueno, kontuan hartuta, hau, ondo daukala seinalea daukan distantzerako. Bat horrenik denbora asko da. Olibiriko da depositu hau. Olibiriko da. Gehiago, urbilduko gara. A ber, ez da hor bereziki berdu urbilketa sakona berdugunik, baina gero urbilago beto. Exactuago aterko zaigu guk kalkulatu dugunarekiko. Tatzitza gurea naiz. Eta gortu zaigu. Venga, hor ondo dago. Hor ondo dago. Venga. Orain da ustea. Ba hori, Kermin eta... Osa, satelitea eta duna. Eskatoki desente batetan egotea. Beto, satelitea komentatzen dabil guri esker. Guk oraindik honeko nean dekogu komunikazioa. Beto, jasi da peska seinalea galtzen. Eta mazazpi, baina konparatu bez bestearekin. Ikusiko zuen nola bestea gu baino lehenago galduko duen ziurazki. Laro eta mairuan deko gure txartean, eta beste, betu, ja gu eta bestaren satelitaren artean galtzen dabil, baina, betu, beste ja galtzen dabil, be. Bai, hombre. Laro eta mabost. Laro eta amar. Vale, bera hemen, eta guk, bera hemen, eta guk hemen. Vale. Bitu irurogei. Osa,
Praktikoki hau izango da Duna eta Kerbineko konexio bikaina. Ba, onarte. Eta ditu distantzia, osea, espentzia distantzia txikia da ni, baina feitu praktikoki. Ja, Kerbal konektatu ditu beste bi hauekin. Kontratu behar dugu karga elektrikoarena, Bitu 73, osea, guk urbilduko gara, galdu baino lehenago urbilduko gara, txabal. Konexio bikaina da, hau. Konexio bikaina. Zen nolako konexioak Erbinekin txagar 58. Zura eski horrengokoan ja, bera hemenik egongo da, eta guk hortik. Pena da ezin izango oso ikusi, justo nabil denboraz. Justo nabil denboraz, txakola. 59. Baina, beitu, osea, alde batetik bestera, 59, 57, 56. Eguzkia erdian dagoenean zura eski galduko dugu, Edo ez. Ba, ez. Bai. Argi eta garbi. Ba, nada, osea... Zorrada bat, galdu duguna hor. Bitu. Hori da. Hori da, nahi nuena. Runik orain hemen. Maneuver. Zitu zaitez lagun. Eta ja gaude berriz haunditzen. Maneuver. Hau. Hori ikusi duzue. Denok ikusi dugu, ezta? Hori da. Venga. Onarte guarpeatu. Señale bikaia da magula eta laizter baita ere nik ustut hasiko gara saltzen edo hasiko naizela saltzen baita ere eben sateliteak eta bar eramatea. Nik ustut laizter be horrekin hasiko naizela. Komunikatzen da guri esker. Gauza da, horrako orbitetan satelite bat baino gehiago sartu beharko ditu gala. Komunikazioak ondo sortzeko. Eta abiadura, orain bai izan behar dela, nahiko alik eta exaktuen. Lortzeko Dunarekin zera, efektua. Nis baino, señale hobea. Larritzen nauena da gasolina. Sorte izan batekin bai jarriko gara orbitan, Dunaren orbitan. Komunikazio, satelite komunikazio pizkat. Daukat bat jarrita, baina dago pizkat orbita basu batetan, ez baina biltxarto. Jarri nahi dut beste bat pizkat, distantzia haundia gora. Ez dut gatxan, nahi Dunar orbitzen garenean ikusiko dugu, noski. Eta pena da, hainbat monopropelano gastat,
pikutara bidaliko dugula, baina, bueno. Batzutan, hobe hori ezer baino. Jo, ese ondo señal, ese ondo doan satelite, ose antena hau, txabal. Venga, hasiko gara, orain bai, kaina emoten. Ez da denbora asko, hori primeran, doakigu. Gusten du nola doan adaptatzen. Jateko hasiko gara kaina geisten. Horein iaia izango da gehien bat visualki honetaz fidatzea baino. Hortxe. Ordeko gutunarekiko orbita. Hore, pertsoto nahi pentsatzen dudala. Tontoa naiz. Nik hau bota ezaket espazioan zehar gaudela. Eta hauek egin aldezaket eta honen larripena edo kendu dezaket gainetik energiakoa. Hau saiesteko nahi nuen joan teklat programatzea, baina, bueno, behitu ze polita. Ai, ama. Vale. Eta orain bai. Ona. Ongo hau. Experiencias es red logradora. Apuntatzen. Betu duna erditik eta ez dugu seinalea gartzen, txabal. Ole. Betu, ja du, betu, osea, dunakoak, betu gurearekin kontaktatzen du eta guri esker kerbinera. Hau izango da, bikaina. Piskate, dunatek piskaturrun, eta bikain joango zaigu. Dunarekin konektatzeko. Naiz eta duna, beita ere hemen lortzen duen konexio zuzena. Gusten duzuen ez, baina, bueno, hobeto lan. Hobeto, denbora gehiagoz konektatuta egongo gara. Vale, dunarekiko. Periapsis. Ertaintxoa, Espentsa. Argitaro behatzen du, hori, seinale oberena. Behitu, hau hartzen du seinale oberena. Behitu. Holan geratuko da. Holan bakarrik hartzen dugu seinale oberenak eta listo. Warp here. Pizkatxo bat gehiago. Hori ikusten duzuen ez. Horrelako orbita bat izan daiteke, pizkat txikiago bai, baina horrelako orbita bat izan daiteke orbita ona. Honetarako, Lortzen dugun iztea. Stage honekin gutxienez, eta gero bestarekin ja erretokeak egin eta listo. Komplikatu izango da, Ez da mugimendu txikia ezer. Animo. Abiadura nahiko txogetxe behar dugu, 300 edo 400 era uste dut. Pustonekin uste dut azten dela, ja, izten. Kontatu da sari pasatu behar galera, 10.000ko abiadura batetik, hori. Dunaren abiadura antzekora. Hori ez da ezer gutxi.
Lureun. Txun. Eta harinago. Zego da pizkanaka. Biadura txikitzen. Bueno, orbita txikitzen. Vale, ondo doa. Hortxe. Pizkat gehiago, jetxiko dugu, ba. Abide sogeta 5.000 edo. Hombre, egia esan da, eske ez dut gogatzen bat zen, baina... Biratu behar dut, porque... Gestionalki kokotu alba dugu, hobeto. Politago, nire ustez, baina. Eta antzeko 7.000 edo, adibidez, Utxiko diot, atalau baita ere utxiko diot, porque kero biratu dezake goiteko orbita geostazional bat. Biratu dezake, zenbate behar duen. Eta 7.500. Zelako seinale pikaina, tío. Nekin duna, gutxi gora bera ja, asalbo dago. Hortik utxiko dugu. Erraziosak desaktibatuta. Txantu untutxo batetan da. Jarriko dugu eguzkiruntz begira. Hemendik duna hor dau. Eta hemendeko guia dana, energiz ondo goaz. Ba, hemendik utxiko dugu, Space Centerrara joango gara. Espero guztuko izatea zuzeneko txikitxo hau. Guztuko badukazue. Ba, gizu emartu zuen, lagunok. Eta kargatzen digu, lepo. Ba, gizu emartu zuen, zaindu eta hurrengor arte.